Nafarroko gobernuak Rockwool Peninsular enpresak Kaparroson duen lantegian eginen duen deskarbonizazio proiektua foru intereseko inbertsio deklaratzea erabaki du gaurko saioan. Ja 60 milioi euroko inbertsioa da eta albiste bikaina da Nafarroarentzat, gure industriarentzat eta foru gobernutik bultzatzen ari garen transizio energetikorako. Rockwool Nafarroko elektrifikazio industrialaren lehen adibide handia da. Proiektu honek Rockwoolen etorkizuna finkatuko du Kaparroson eta batez ere gaur egon dituen kasik 200 lanpostu zuzenean ere. Azken batean, inbertsio eradaltzaile baten aurrean gaude, zeinak erakusten baitu deskarbonizazioa eta lehiakortasuna erabat bateragarriak direla. Proiektu hau aukera bat da gure enpresa sarea indartzeko, inbertsioak erakartzeko eta Nafarroko industria eraginkorragoa eta berritzaileagoa eta jasangarriagoa eraikitzeko. Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua.